'Cause I've got nothing on but the radio, and I got nothing on but tonight. I've got nothing on but the radio, and my heart playing the song that you like. Be with me tonight. Kaixo! Ai, ama! Ongi etorri! Zer moduz ongi etorri munduko engagementera, kaixo! Wow! Ai, ama! Izugarrizko engagementun programa viral bat daukagu gaur ez egin swipe left. Bi marikoi ez bitar gara eta madre zerbitzatzera etorri gara espazio autogestionatu honetara. Zer moduz Nafarroako erresuma. Eta oin jasu. Alright! Kriston gogoak neukan hau egiteko. Ja, prestatu zen eta? Ja, 15 minutu. Prestatzen? Bai, Ah. segeunden hemen geldi. Ja. Eta jendia begira, eta ni nervioso jartzen naz. Ja. Zuk ze prestatu oso. Ezer. Ah, Baina, bueno, ni prestatu eta begira. Kaixo maitia! Hola, Zer moduz? oso ongi eta zu. Oso ongi. Pozik eta triste. Eta zergatik zaude triste? Hau delako denboraldiko, flop kulturako denboraldiko azken kapituloa. Aposta konfunditu dut publikoa. Esan egiten zer egin. Eta pozik zergatik, hau delako azken kapitulu. No. Eta kobratuko dugulako. Bai, Noski. Baina hortaz gain gonbidatu super bereziak ditugulako. supera malas. Supera malas. Egia da. Gombiatu oso berexiak ditu Eta gaurkoan. publikoa etorri delako, ni uste nuen ez dela inor etorriko, mila esker etortzagatik. Egia da, geunden, Ai, bai. eskerrak. Geunden super kagauta, laurden gutxitan ez zegoen inor hemen barruan, estafarekin ez zegoen, eta bastante beldur geneukan. Bai. Baina hori superatu dugu. Superatu dugu. Eta hori oso importantea da. Homofobia bezala. Horixe da. Buah. Kriston gogoak ditut. Ai ama, mikrofona du pixkat birolo gaurkoan. baina bueno, Poltergei. beti gertatzen zait. Kontatu genuen kapitulo batean. Benetako fanek goratuko dute. Asuntua da. Norbaitek entzuten du podcasta? A ver? Bueno, a ver. No, eskualtxatu. Eta bestiak, segatik etorri zaite. Nork Ken ekarri gaina zen- zaituzte. Bada jendea ez dura altxatu eskua, Badakizuen hor garen? Ni... hori bai. Famosísimas. Begira. Begira. Sí, es que- Es que ni urte nintzen goen kalen. Eskaileretatik bera erortzen. Nintzen Maria Luisaren doble de acción. Egiten nintzun esena peligrosuak. Ze gusto, neukan kristoneko gogoak. Titipuntak zorroztu berri ekarri ditut Bai. gaurko programara. Gaztelu baten timbrea. Horixe begira. Bueno, Kriston, guai. Guazen bezala ez digu demorarik emango. Aktualitatea. Bai. Komando aktualitat. Vale. Kapitulo guztiak bezala, hasiko gara azken asteetako berriekin. Azken kapituloa grabatu genuen, ez nahi zorritzen. 1972. Gutxi gora bera. Orduan, azken aste hauetan pasadira gauza pila. Eta hemen ekartzen dizuegu laburpentxo bat. Bueno, Lehen da bizi. Gypsy Rose. Joder. Gypsy Rose. Zein da boi, bota da puskara bat atera da likidu. Ez. Gypsy Rosek anuntziatu du, aterako dela Las Kardashianen denboraldi berrian. Pues han ido a juntar. Las Kardashian eta Gypsy Rose Beira. elkarrekin, Baina zer egingo dute. pues ez dakit. Gaurkoan nola erabili concealerra zure amaren como maltrato markak estaltzeko. Daniel, en plan, zerbait komentatu behar dute. Bai. Gypsyren errealitateari buruz. Uste dut super insensiblia izan behar dela. Horregatik egin dut gustua intxarrako broma hori. Bada. Eske, bideoan ikusten denez, hau atera da klip batean, eta ikusten dira, rollo, 10 segundo, Kim Kardashian, Gypsy Rosen etxera edo hotel batera iristen. Nork uste dozu dagoela deserosoago konfrontazio horretan? Igual Kim. Igual Kim. Ni uste bai. Eske Kim dago derrigortuta hau egitera. Bai. Kimek ez du nahi. Aixo. No le pega. Nik ez dut nahi. Zeba? Ez dakit. Ez jati importa. Ba, nik beste gunan esan nuen, norbait elkarrizketatzeko aukera izango banu, Gypsy Rose izango zela. Baina badakitzu bere bizitza sua. Bueno, baino ez bere perspektiba osoa. Bale, eh? No? Que nos cuente. Ja, normalean beste pertsona batek. Eta kontatzea bere rinoplastia. Hori bai. No, en plan, ja, Hori bai. kontatu dena. Ke maravilla. Bigarren berria. Bigarren berria. Ah, ni naz. Bai. Bua, oso aizaka da. Bat eta bat.
Gaur nire lanaren parte oso importante garria da LGBTIQA+ kolektiboaren errealitatea erakustea publikoari. Eta errealitatea hau ez da beti polita. Gure munduan, errealitatea ez da, munduan generalean ez da polita errealitatea. Ruben Arruix, drag artista esango zenuke? Bai. Ruben Arruix da drag artista zoragarri bat, zentzu guztietan, oso famatu egin zelako kristoneko latex gorputz atalak jartzen dituelako. Gorputz osoa jartzen du. Hori da, en plan gorputz bat bere gorputzaren gainean. Roi aurpegia eta dena jartzen Bai, du. eta bi galdera dauzkat, lehen da bizi izerdia, es lo que hay. Eta bigarrengoz, pasadan astean ikusi izan genuen bere jarraitzaile guztiok bere pustuladun zakila interneten. Zeren eta erabaki zuen gauza oso ausart bat egitea nire iritziaren arabera, dela igotzea hau esatia, oie, gauza oso arraro hau gertatzen ari da nire gorputzean, eta ez dakit zergatik den. Beste egunean 12 ordu jarraian botan dituen txortan egiten Viagras josita. Txil batean. Eta hau Guarri gertatu txil zitzaidan, batean. eta nahi dut zeuen iritzi espertua, eta zeuen como boniato itxuradun, como protuberantzia bat, argazki batean, eta hainbat motatako iritzi, vale, en plan, a favor, en contra, lo que sea. Niri, ematen jat, hain eslei de ti de boots de house down madre viral, ematen zait. Modure batean bai. Zeren eta, es lo que hay. A ber, errealitate bat da. Bere, Hor errealitatea dago. da. Hor dago a la grande, chaval. Ez que zaila da, porque publikoak ikusi nahi du, no? Hori ja beste. Nik bai. Bueno, baina ikusi ez bara duztu, ikusi nahi baduzu, pues un follow. Eta ya está. Hoixe da, No? ez dakigu zergatik, baina imaginau dezakezute, post hau ezabatu egin izan du, ondoren, eta Ba, oso baina oso gero, triste dago. irrite gero movidas, Beste Bai. abesti batzuekin. Hau ez dut ikusi. Bai. Zesan dut zita? Igo ditu story batzuk, menuda tia. Argazki gaiaukin? Ez, argazki genen. Marrazkiekin. Nire lankideak, no seke, eta nire ustez da por Benedita Bondage. Ez que super hipokrita da. Ja, total. Porque die beste marrana batzuk. Bai. No, barkatu. Osea, egiten badozu zerbait, moralidadea edo konsumibilidadea edo ikusgarritasuna neurtu dezakezu nahi dozun moduan. Oin bai, erakusten bozu edo ez, es un acto igual de vil. Que no digo que sea vil, baina ez da aldatzen erakustiak edo ez erakustiak. Esplikatzen naiz? Liagadu naiz. Ez da hain Baina- importantia, Ez da hain importantia, pasa No, ez den gaitezke. importantea, baina bueno, izan zen Bai. momentu bat. Eta geratu behar da Euskal Herria irratiaren kanonean, eta YouTubeen Ruben Arruixen pustuladun zakila Twitterren. Guazen urrengo berriarekin. Mila esker. Sálvame. Ai, ama. Edo, ni que fuéramos... Shhh. Nork egin du? Miren. Ai, onena. Ez que, Miren. onena. Ez dakit ikusi duzue duela, bi aste ja? Uste dut dela bigarren astea. Zure edo- onduan ematen daudiela 15 urte. Izan daiteke. Ez que egunero ikusten dut. Bai. Ba, hasi dira Salvameren antzeko formatu bat egiten YouTubeen, Twitchen eta leku guzti hauetan, ez? Orduan, claro, ez dutenez la cadena de enfrentek jartzen zieten restrikzioak, La cadena enfrentea Telebost. bai. Ba, askeago hitz egiten dute, gauza guztien inguruan. Buah. Nabari da marikoi bat dagoela hori gidatzen. Bai, bat. Porque, nabari da. Dozena bat, txabal. Nabari da. Eta da oso divertigarria. Eta oso guai. Eta lortu dute 2 astetan telebista batek erostea eta datorren astelenetik aurrera kanalan ikusiko da arratsaldero. Txalo bero bat mesedez. Sálvame itzultzea da victoria bat para el colectivo. Noski baiet. Gure babesa behar dute. Behar Gure dute. ikusgarritasuna behar dute. Gaur Haiei Euskal esker Herrian. gara, guri esker izango dira. Begira, bada garaia noizbait dezagun, guda hori gal edo irabaz. Eskerrik asko, Reyes. Zesan minuen, hau da zure bigarren albistea? Bai. Nik nahi dutin frikada bat, Bueno. para variar. Jore, normalian, pertsona oso normal eta komedidu bat naiz. Basiko naiz ni. Baina, esan behar dut zagertatzen ari den. Baina esango dut ni. Hitz egiten ari garen bitartean, Bai. orain, ordu honetan, toki honetan, zein bizu? Baina ez dita berria. Esan zeuria, oina interesantiagoa da. Dierazko. Ah, bale! Esta chica es tonta. Uste nagoen edalontzian barrukua, konta bizino. No, hori ez. Hori barrukoa ja gubien artean, Reyes. The Eras Tour, Taylor Swift dago oraintxe bertan Madrilen. Eta ezin izan gara joan. Eta nor ez dago Madrilen? Ja, Ni. ezin izan da joan, porque niri me la pela. Baina,
Ezin izan zara joan, baina oraintxe bertan daukagu en esklusiba konexio bat, eta saiatu behar naiz deitzen, bideo deitzen. Eski ez da ongi aterako. Gure, fijo, baina total, flop kultura. Sharma Leone daukagu reportera en directo. Bai. On the field. Ai, ama, nola makilla unaz? Pero eski ez du hartuko. Nola makilla unaz? Pues jakingo duzu, no? Segatxik utzi ustazu. Emateot nahuela Halloween festa batean. Ez da ondo tengo. baina Ez bueno, dago estaldurarik zen eta bitartean- gertatzen da San Fermin efektua. Juntatzen dira 16.000 pertsona. Bai. Eta ezin da telefono erabili. Nada, ez da gertatu behar. Saiatu egin gara. Agur. Baina ni ez banaiz joan Taylor Swift ikustera zuengatik izan da, Así que espero dut baloratzea, mesedez. Zeingo zinio... Nahi dut egia esatea. Bai. Zeingo zinun atzo lortu izango bazenitu gaur reko sarderak? Pues izke lortu nituen. Eta? Eta hemen nago. Ah, egia da! Pues es que bapatean, la graciosa de ella, pasaden astean atera zituen sarrera berriak. Ella, Taylor. Bai. Ah. Bapatean, jendeari iritsi zitzaion kodigo bat, eta nire laguna Arkakusok, gure gonbidatua izan zena. Ez da utxalorik arkako zurentzat. Txalo bere bat Arkakusorentzat. Ez da. Arkakusok, Iruñek, bidali zidan bere kodea, eta banituen sarrerak, baina karo, hau geneukan. Eta esan nuen, ke hago, deitzen dut Juan Cruzi? Ez zian telefonoa hartu. Ordan esan nuen, bueno, pues hau señale bat da. Jartzen gau zure ordez, como baratxuri bat. Oi, guapa. Baratxuri bat. Ez nekien nola esan rabana euskeraz. Norbaitek Nola esaten da bostez eta bosteza? Ah. Arrausia. Ez dakit euskeraz. Nola gehiago zekien? Hogeita amabost kapitulo eta gero uste dut jendeak ja dakiela. Oie. Gure euskera, Bai. gurea dela. Bai. No? Pizkat así un poco... Nasozo euskainolista. Bai. Joder. Bueno, amaitzen ari da denbora. Bai, hori ja. Gogoratzen dizuegu, badituzuela hor sarreran, papertxo batzuk, nahi bauzue galderaren bat idatzi, bai gonbidatuentzat edo bai guretzat, Edo bai gonbidatuek idaztea, bai. ere, idatzi nahi bauzue, insultoren bat nahi bauzue, marikones, no seke, jarri eta guk irakurriko dugu hemen zuzenean, con mucho gusto. Ez bai daukagu ezero egitekorik. Egia esan ez, Horregatik. Venga, zenbat goaz ja. Aia, demora doa. Aipatu nahi dut azkenengo gauza. Itxoin Sharma Leonek idatzi du, baina esan du, que están las Paramore ja jotzen, teloneroak. Bai, berdin zaigu. A la mierda. Bere momentua pasatu da. No hay cobertura, imposible la red transmisión. Ah. Sharma Leone beti presente, gure bihotzetan. Bai. Josuz. Azkenengo... Berriak, hemen Gaur, ditudanak, ez? gaur. Gaur! Gaur, eraztur, bihar zer. Bihar goaz Bartzelonara Lana del Rey ikustera! Primavera Sound, marikon. Bai, zeuen diruarekin. Euskal Herria irratiaren diruarekin goaz Bartzelonara ikustera Lana del Rey, baina nik ez dut nahi ikusi Lana del Rey, Troye Sivan, Bai. Ethel Cain, Arka oso berandu da. disidente guztiak ikusiko ditugu. Horixe bera. Baina nik badakitzun nahi dudan ikusi benetan. Nor. Milena! Egongo da Primavera Sounden, eta egongo da jende asko, Genesi egongo da. Eta famoso, Twitterreko mundu guztia. Terror. Bai. Terror. Baina Milena egongo da, eta fan behar naiz bere bila. Ez baduzu gogoratzen, podcast batean danek aipetu zuen, obsesionatuta zegoela, klip horrekin. Hau da, TikTokeko influencer bat, La Isla de las Tentacioneseko opening A simulatzen bere etxian, eta da hain graziosua. Egunero jartzen du. Bai. Egunero jartzen Da nire du. alarma. Bai. Jaikitzeko. Milena bilatuko dugu. Bai. Eski joan barko gineatek mikrofonoekin. Retransmisión. Joder. No? Nik ez dut lan nahi. Ez egin. Bartzelonan. Bueno, pues nik Ingo zuzuk? Oie, guzten badiazue, mikroeramaten. Total makil sistema Bai. eraman gaike. Juan Cruz. Hemen gelditzen da, streaminga gaude. Ai, kaixo alas del streaming! Alas del metaverso! Zenbat pertsona gaude? Kaixo zen Bi modu. pertsona zuzenean ikusten, ke pasada? Igor, da bat. Iru! Bueno, éxito. Kolkoa bete Éxito. diru. Azkeneko berriak, esan super, zuk. beti esaten dugu, 10 minutuko gauza bat eta 20 minutu dara magu. Lady Gagak Joder. eta Katy Perryk Ointza. musika berria aterako dute aurten. Begira. Aurten! Baina batera.
No, ez bakoitza berea, bere era berriarekin datozte biak. Beira. Eta hau da, Badakizu nor gehiago datorren bere era berriarekin? Nor? Ezin dugu esan. Oraindik. Gero, Juan Cruz. Claro. Lady Gagak eta Katy Perryk musika berria aurten. Hau gertatu zen 2013an, las fagotas horitzen zareten, Ezinen jaio. atera zutenean aplaus eta roar, eta Twitterreko marika guztiak txoratu ziren, Borroka. baina rollo Tercera Guerra Mundial. Borroka. Osea, benetan hori izan zen, Zein da emakume zuririk mediokrena musika atera duena aste honetan? Hori izan Borroka. Porque roar? roar, bueno. Baina aplaus? Bale, hori bai. Katy Katen bat badago hemen? No, oin ezin dozute esan, claro. Claro, baina sí, eske ez daude. ¿Quién se atreve? Ez daude. Bueno, bate hongo da. Zu. No, nik etikatez. Vale. Eta azkenengo berria. Eta, Nicki itxen, eski musikarekin, eski orai komunan nengoen, eta ikusi dut, gaur Paris Hiltonek ere anuntzatu duela musika berria. Joder. Baina bapatean gaude 2013an. The Stars Are Blind. Eta, musika berria. No. Paris Hilton. Paris Hilton. Lady Gaga, Katy Perry, Paris Hilton. Nicki Minaj. Eta Nicki Minaj ez du musika anuntziatu, baina kartzelan egon da. Horixe da. Atxilotua izan da, eta niri hau guztan jat hainbeste. Amsterdamen atxilotua izan da. Zegoen streamingean. Bai. Bere atxilopena zuzenean ikusteko disponible zegoen Instagramian, eta ikusten da nola esaten dau, baino eskenaz Nicki Minaj, eta tipuak iten atiakin, po! Me la suda. Honen artian, aukeratu beharko banu, en plan, premios contenido digital of the year, Vale. Rubena Ruschen pitilin pustua, edo Nicki Minaj atxilotua, zuzenean zein aukeratuko zenuke. Nicki Minaj. Vale. Da interesgarriagoa. Bueno. A ver, baina... Ikuspuntu antropologikotik igual. Baina ez gainera streamingean. Hori oso guai da. Rollo, larkakuso. Pues bapatean, Nicki Minaj atxilotua. Ez da. Vale. Eta hauek izan dira Eta hau izan berriak? dira azken hauetako berriak, ez ditugu berri gehiagorik? Eskerrak. Bai, Hasiko gara interesantiakin. hasiko gara ja gonbiatuekin, ez? Hori Bai. da nahi duzuena, ez? Se la pela. Oye, a ver, Se la pela. hija, un... Eskatu dizkiegu, 20 minututan 35 reakzio, ja, kantzauta daude. Baina eske, ai... Bai. Ai. Bai. Zergatik ez duzu hitz egiten inoiz? Da horroroso. Horregatik jarri dugu el buzón de sugerencias. Claro. Segero esaten dugu galderarik, eta... Eske publikoa, baina igual du Nafarroan, Gipuzkoan, Araban, igual du. Bai. Esaten dugu, ai galderaren bat, edo ai no seke, eta jendea. Bai. Ja, un algo. Eta beti ikuskizunetan, segero simposioetan beti dago tipo bat, eta ez da galdera bat, da hausnarketa bat. Ai no, hori, hausnarketarik hemen ez, hausnarketarik ez. Ez hausnartu. Gainera jendea da rollo... Hausnarketa batzuk ez duela zerikusirik, rollo, hitzaldi bat dragaren inguruan. Aha. Eta batean bat, hausnarketa bat daukat ekologiaren inguruan, mira, no. Beira. Te vas a la mierda, amor. Vale. Osea... Eta honekin... Eta honekin goazen gure lehenengo gonbidatuarekin, bera da Eusko Printzes... Txalo, bero! Kaixo maitea. Egon behar zara Mikroa- mikrotik kaixo. oso urubil, bale, abisatu Bai, digute. Bai, abisatu jate ja. Ez que hemen dugu Zemuz. punta-puntako teknologia. Ba oso ongitazu, oso Ondo, pozik. que chula, no? Piskat en Chulísimo. plan a juego bratzakin, eh? Hombre, claro, dos brats. Ai, beira, aposta indego. Hombre, Oski. Bueno, zer modu zaude? Atzo, Ondo. musika berri atera berri. bai. Oni-chan, Oni-chan. konta iguzu abestiaren inguruan. Bueno, a ver, Oni-chan berez esan nahi du anai heldua, ez? Anai helduena. Baina, bueno, bakizue gu kulturan, osea, Europar kulturan ta X bideosei esker eta olakoa. Ez que nik ezagut ez ekiz bideo, baina otaku komunidade Claro. Nik uste pixka dela kultura asiatikoa o japonesa pixka dator incestoa eta... Baina ez da gure kasua, eh? Vale. Ta... Osa, zura nahiakin ondo. Bai, nire nahiakin ondo. Karo, nire nahia marikoia da, eta ni jarmain goi pasanun. Claro. Orduan ja, Beira. ez dut ezer inbehar behakin. Eta bestia ordu. Abestia ondo. Oso ondo juten, bai. Ba, posten gara. Norbaitek ez badu ezagutzen salidea la piedra en la que vivís. Hoixe, bera. Baino, bera da Eusko Printzes abeslaria,
Hernanikoa, ez da? Hernaniarra, bai. Hernaniarra. Zikuñagakoa, Nongoa? Auzoa da Zikuñaga. Hoi da Zikuña. Hernaniko periferia. Zikoñoga, osea. Beira. Zikuñona. Gobiena. Amatxo maitia. Esan behar nizun, abestiaren inguruan esan dozu dala kultura asunto otakismo baten inguruan doia edo da bakarrik erabili dozu hitz hori porque te gusta? Bueno, bakizuen inaizela pixkat Otaka. Playboy bani Euskal Herrikoa, ez? Pixkat banaiz, interview girl. Bai. Orduan, karo, nik hartu nun hitzoi, eta hartu nun Europar kulturakin batea, eta ingenun honitxan, pues, dala amodiozko kanta bat, baina, bueno, pixkat erreferentzia sexuala beti da hor. Beira uste hor lehengoa zarela. Musika urbanoan. Ze ongi. Eta okerrez banago, single hau da zure datorren Totosaki EParen partez, da? Bai, totosaki totosakon, bai. Beira. Atzo jarri nuen ni esta stories bat, rollo, galderaren bat gure gonbidatu entzat, no seke, Ni ostras. 4 erantzun izan dituen. Ah, beira! Eta batek esan zian, noiz aterako bat Totosaki ezin dut gehiago? Izan zinen zu. Ez nien nintzen izan, Ba, beira. Baina, bueno, uda eta gero fijo, Vale. hasieran, fijo, Egon geha hor lanian, eta oain udaiga aprobetxatzen mertxeiteko, bideoklipak eta ja, teain bardoia. Baina txin, orduan, onitxan da lehenengo abestia? Ez. Bigarrena. Ah, bigarrena. Lehenengo da futarani. Hori bebai. Futarani dela baita hor terminologia pixka X vídeos. Die denak... Ez. Die denak kategoriaz de Ez. Gaina kasualidadiz izan da, bioiek bakarrik. Begira, Beste eta denak guztia- badauko sonoridade como kultural bat. Bueno, Zaude osea- zure era otakan. Bueno, pixkat otakan hau, bai, pixkat otakan hau. Egon naiz gehiago, baina bain ja gutxio. Oain ja nago más gypsy, baina... Ah, beira. Claro, apropiación cultural, Será por culturas. alde guztitik. Bai. Beira. Otaka, gypsy, dena. Da pizkat jogurina boroba bezala. Bai, Claro. No? apreciación cultural. Bai. Drag queen de diario. Total. Zein da zure animeri gogokoena, Megan Thee Stallion bezala? Ba, hain eiz ikusten noain bersek, eske tituloak pixkat jute zaizkit, Vale. En plan, bersek Nik badakit paprika... pinta guztia dauko dela, baina no kontrola nada. Bat dala Blue, ez dakize, Perfect Blue, Hori da pelikula bat? pelikula bat. Kriston beldurra Me ematen dau. encanta. Bate uste beldurra. Increíble. Eta Nos hemos paprika baita juntado. oso ona. Bai. Otaka. Kasu, Dorremiren magia. Dorremiren magia, Dorremiren eskutzen zait. Ez que Dorremiren magia, transformazio horiek, transformazio horiek, claro. Egin bizute kolaborazio bat? Egin barko genuke, Inbarko genuke. las más trans de Euskal Herria. Beira. Bai. Eus trans, no. Ez trans. Ez trans! Hau erreferentzia bat da. Claro, eske ni hain naiz gordetzen totosakin, pues, trans eta tematika guztioia palo gordo, ez? Pixka. Ah. Claro. Nik dakat interlude bat diskoan, eta ez da interludea, da interfludea. Beira. Ai, Claro, ai, claro. me vuelvo loca. Me encanta. Beira. Vamos con todo. Es que ni edozein gauza kontra las TERFs, da ni, bueno, Bai. barruan nago, super barruan nago. Interflube. Interflube. Zer da hori? Ez dakit beste kiz bideoseko hitz Vale, sartzen, barruan nago, Horixe da. No, ere. justo de eso va el asunto. Ja, claro. Baino... Nik irakurri dut, zure elkarrizketa bat, Shanghai aldizkarian, Todo Gay encaja. rights. osea, kontuz, Todo encaja. la Shanghai, Bai. que hori ez da, jo que Ez da. sé, Zeberri, bapatean, Claro. no? No, Reyes! Ez que Reyesek egin dizkigu guztu bat argazkia, zenbatetan atera garaia. 31 aldiz ditut. Hor baituzu hartzeko, ne baduzu sinatzen dizuen. Baina euskeraz daki, Euskeraz daki oso ondo. Hombre, Noski baiet. da honena. Zer berri. En la Shanghai esan euskara. En la Shanghai, no hay euskera. Poco. Bueno, igual atera dira Eusko Princes, Jogurina Boloba, Norbege jogaterote da? Nik ez dut asko jarraitzen. La Shanghai Egia ez duzu esan. jarraitzen? Daukot bat etxian. Ostia, la Shanghai egiten du gauzat oso interesgarria, hilabete bukaeran, igotzen du reels bat. Rollo, hilabete hortan gertatu diren gauza ikoniko guztiekin. Ah, beira. Rayo, gauza ikoniko pues, gure mundua, no? Aha. Belén Esteban, Lady Gaga, no seke, bapatean. Eusko Princes. Eusko Princes bapatean. Edo tipa hau, no, nola zen?
Bueno, nahi zeretzen. Igual du, nik irakurri dut hor, eta iruditzet oso interesgarria Totosaki izenaren azalpena. Vale. Kontatu. Azalduko zen igual. Totosaki sonatzu pixka totaka, baina berez da osakidetzako totoa. Osa, toto osakidetza, Totosaki. Hoi da nere albuma, eta hortxe dago Interfludea. Eske ikonika, ikonika letra guztiekin gelditu naiz tiesa irakurri noena. Horregatik ez dut irakurtzen ez, Segero, gauza honek deskubritzen ditut momentua. Eske horregatik nik irakurtzen dut, nik kontatzen dut, eta zubia reakzionatzen dut. Eta ni hemen nao. Bai. Ni oso posik nao hemen egotiana. Puesta por la junta. Claro, eta mertxa dago, eta dena, kristona. Galdera bat egin nahi nizun, eta ez nuen aurkitzen modu diplomatikoa galdera egiteko, baino... Lasai. Zikuñagakoa naiz, Lasai. No, elkarrizketanek tono diplomatikoa galdu dauia duela bastante. Orduan, galdetu nahi nizut, zenbat edabideetan zeke hori, drag artista bezala, gertatzen zaigu gauza bat oso simpatikoa. Dela, 5 galdera berdinak. Berdin dan orazoia zen. ¿Y qué es el drag? ¿Dónde te la guardas? Bai, eta dako gauzak, como pixkat klitxe. Jasaten dozu hau pertsona trans izanek? Bueno, egia esan, bada hor debatea ez zispasina eta ez eukitzea o eukitzea. Eta bueno, jendeak dio generalki bakatela, pues, haundia o bakatela bat. Begira, kanti, gertatzen zait adibidez, más que zeozet, la transfoba o hain, en plan, ausarta, gertatzen zait adibidez inunian irian, nere publikoa oso banatua dago, ez? Eta orduan ni dakat igual ezkerraldean mariko guztik, tatxoni guztik, eta eskubialdean manin guztik. Orduan juten naiz ezkerraldea eta entzutet. Reina, no seke, guapa, la mejor, guau, diva. Eta juten naiz eskubiaka eta entzutet. Ole la niña, como lo mueve, mírala, no seke. Hoi gertatzen zait asko. Niri ez. Ja. Inork ez dit esaten olako bat ere zein bidia. Baina esaten nuen como galdera prefabrikau, como blanquecino neik de nolakoa da, trans pertsona bat izatea musika urbanoan. Nola ditzezan, zukiko... Nola izan da trantsizioa. Lasai, nik erantzuna nere merchandisinan, bida, esango iztu eta botadet. Eta dao, bueno, kamiseta atletik eta bidena, gero dao tanga bat, polita eta jartu txotxo guztin, osakidetza paga. Beira... Eski honena, La osaki, txabal, horixe da. Horixe da. Badago... Hora joaten badira nire zergak, ni posik nago, Nire. Hombre, Eliza ez dia jungo. Y que te cunda, chaval. Que lo disfruten los cristianos. Badago artista bat... Jo. Bai. Chase Icon, ezagutzen duzu Chase Icon? Ez. Chase Icon da, ikonika ere. Bai. Zer da, drag bat o zer da? Ez, da emakume trans bat eta berak ere musika egiten du, eta dauka besti bat dela Pussy Custom Made, Bai. dela ere, Horixe da. gomendatzen dizuet pila bat. Abesti ez horrela ditzen, ez? Ez, abestia da SRS. Diela las siglas de Sex Reassignment Surgery. Ba oso gomendagarria ere, porque da ikonika. Horixe da. Inginun transreferentien kapitula eta ginun sartu? Ez, aztu zitzaigon. Eta zeu ere bez baino bagenek igulako, hemen egongo zinela. Bai. Dena dau pentsauta. Hasieratik esan nion daneli, Eusko Printzes gonbidatu bezala ekarri behar dugu. Eta gero erabaki genuen, pal zuzeneko, que es lo que más... A servir custom pussy. Bai, literal. Zeu gehiago saldu edo promozionatu nahi dezu orain ireki dugula merchandising. Momentuz ez. Guk bai, ekarri ditugu kamisetak. Albina eta Devinaren kamiseta berriak eskuragarri egongo dira amaieran. Mila esker. Reyesek orde ditu nonbait. Ekarriko ditugu lego. Bale. Baina esan nahi nuen. Bai, ni komentatu nahi nuen ze elkarrezketa hortan ere irakurri dut, zu behin izan zinera Lazowiren telonera. Bua, te pegatan. Eta Lazowi izan zen zure lehenengo kontzertua. Bai, negari nuen. Konta diguzu hori, mesedez. Bitan izango nintzen, baina bigarren aldin ez din izan nun, porque koinzitzen beste agendas, cariño. Bai. Lazowi. Bizi. Eta badakitzu egon nintzela Lazowiren urtebetetzean, que uste dut dela zure urtebetetzearen egun berdina. Bai? Gozaltzen, berarekin. Ez berarekin zenengoen ni, eta ondoko maian bera eta como bere staffa. Claro. Baina espazio berdinean lokalizauta geunden. Biok. Eta bi muixuen manizkion eta zenian zorionak zori. Le pega ari ez izatea. Bai, mordo bat. Bai, sua. Zeure urtebetetze berdina? Ziur? Bai, ipurdi berdina. Eta zuzten atiz zeuden Madrilen, eta ez direkin.
Hau, hau izan zen duela asko. Hau izan zen duela asko. Nire lehenengo kontzertua izan zen Lazogui Perreo de la Muerte 2 diskaren turrean, naz pertsona oso kateto bat ez dela inoiz irten, arrasatetik edo nintzen momentu hartan. Eta ikusi nuen esenatokira igota €3.50 ligero transparente batekin, eta nintzen negar Starstruck. Norbaitek egin du negar zure kontzertu batean. Markatu? Norbaitek egin du negar zure kontzertu batean. Negarrez baino, aita bat etorri zan 50 luze urtekoa hola, eta inzun retransmititu bere alabak COVID zekalako. Hola! Bai. Majísimo. Streaming. Azizaren historiarekin esan dut. 50 urteko gizon bat. A ber nola doan historia hor. Zein izango zenuke dela zure target audienza? Esan dugu, bueno. Bai, maricones, chonis y manines. Oye. Gehien bat, baina, bueno, yo abogo todo. Abierta todo. Bai. Osangi, eta zuria? Hau. Hemen zaudete eta postutzen naiz. Ez dugu aitarik, ez. Marikari ez esan aitaren. No sacamos el tema del padre. No. Duela azken hasta huetan, eski horai gelditu nezko la kopla, horregatik ikarri dut supergaizki hilauta, baina, bueno, esan dugunean 50 urteko gizon bat. Eta hori zait burura azken hasta... Jogurina, boro. Izan ziteken, baina. Azken hasta huetan, egon da Twitterren entre trend eta debate bat, Ai, venga. ze pertsona batek esan zuen, mendian galduko balitz, nahiago zuela, hartz batekin gelditzea, ez denez gizon batekin gelditzea. Zuk norekin nahiago duzu? A ber, eski hartza eta gizona pixka de la mano, baina... Pixka de la mano. Nahiago eta hartza porque ez diot ulertzen. Total, Osea, eta que ez du hitz egiten. Nahiago ez, bai. Zimaginatu hor galduta y se pone rollo Wild Frank, eta azaltzen nola egin gauzak. Aventura en pelotas. Eske gaina Bai. dena dakate, dakate dena como ya inda, ez? Bide guztia ina ya, no? Komodo, erosoa dena. Orduan, claro, 3 egun mendian behakin, ja hasiko zan deliratzen. Bai. Eta jarriko zan toxik ostoakin, ja. Eta... Perezon, eta karo, ni hongo nintzen hor. Erlazio irekia zuaitzakin, no seke... Claro. Dekonstruitu behar duzu. Claro. Baina hau zer da, en plan, eske, nik daukot, nik gizon cisgenero bezala. Naz minoria oprimida. Eta nahi dut, esan, asertijo guztia da, mendian aurkitzea, evidentemente, como egoera oso vulnerable batean, en plan, soiaz como trekking egiten, zauz galduta. Eta gero, menditik irtean behar zarete edo mendian geratu behar zarete. A ver, hija, ez da hain profundoa. No, porque es que depende. Mendian geratu behar bagara, nik bebai nahiago tartza. Baina bukatzen delako azkarrago, agonia. Ulezen duzu. En plan, izan behar gare, la isla de Pi, ez da gura. Ez que debatea hor dator, ez? Bai. Dirudi, logikoa principio ez dirudi, beste pertsona batekin, ez? Laguntzeko, elkar laguntzeko eta ateratzeko. Ba, eske pertsonek zioten, eske hartz batek hiltzen zaitu. Bai. Eta listo. No, gizon batek ez dago inoiz. Inor ez No, dute baina bakarrik hiltzen du gizon batek. Claro. Ordan debatea horretik dator. Eta nire bigarren galdera da, ze hartz mota? Pues mendi batean no va a ser un oso polar. Panda. Mendi batean. Oso majua. Baina hori... Nun dau mendia? Bambun. Osa, bambua baldin badago. Labin bambun. Osa, bambua baldin badago, bango da oso panda. Vale. Baina hemen ultzaman ez da gongo, ez? Panda hartza. Baina berren ere, aztertu behar dugu premisa hau. Zubadakizu hartz polar batek tematak eda guzta? Hombre, bai. Ze, hartz normal, hartz ez polar batek, hartz ez bitar batek. Igual ez zaitu hiltzen, vale? Baina bestela, eta hartz panda batek ezin dau bere burua sostenidu, besta dira tontuak? Super tontunak dira, ez? Super tontunak dira hartz pandak, así que aukeratu baleike, libreki, nire mendian egon hartz panda batekin. Baina mendian, eskez daude, panda hartzak. Eskerrik asko elkarrizitan eta etortzagatik. Egia da. Mila esker. No, eskez oso debat interesgarria da. Animalien maitale sutsu bat naiz. Bai. Teorikoki. Bai. Praktikoki, ez gustoko dituzu animaliak maskotak? Bai, txakurrakat. Txakurrak, bai. nola itzen da? Boi, klaro, mutila da. Claro. Zu enforzatzen genero rolak txakurran gana. Ni posatzen hor terf kulturan ere txian. Ahí estás.
Da txakurroneit igotzen diela jendearen hankara eta esten diela como... Zemateu en plan 8 Porque bat hori da oso bezala, binario, bai. 8 polar bat. Bira. Emateu. Jaski. Baino Rollo ez jaski. guztiz. Bale. Dana txuria bezala eta oso txintxoa da, oso formala, baino aurrekoan pixka kabroia izan zen, Ba, jasi zan pixkat matxito jartzen, Ah, karo Pitilin boi gorre. dalako. claro. Bai. Barrabil gabe, baino boi da. Beira. Ni Eta bezala. hasi zan tiraka eta azkazal guztiak endu zian, osea, arrankatu zian baino neria. Ostia! Bai. Buah, Beira. pertsona bati azazkala kentzea. Aukeratu behar izango zenuke hartza. Baina, bueno, karo. Ja. Jesus, ama. Baina bai, gustatzen zaizkite katuak ez, egia esan. Ez. Ez asko. Oia, ikusi zu polemika publikoan, jendean. Ez da oso nitxan zure partez, katuak usteko Baki, izan. baki, baino... Neko. Piskat, eske ez dakit nundi joangoan, katua. Ja. Txakurra bai, da pixka ergelagoa. Habe, bai, eskirak como tuntunak, Ez que niretzat hori da grazia katuena. Osa, txakur bat da como... Utzi bakian. Bueno, baina txakurren arabera, badu txakur batzu. Ja. Diruitela zaldiak. Frank de la Jungla, gaur podcastean. Ja, eski zukatela duzu animalia. Eta oso gustora nao. Ah, Nik ez egingo nauke honen ingurua, baina lutzen dut ez dela interesgarria. Bueno, pues Orduan, ez da. obatuko dizut, eskatuko dizut laguntza. Atera tema hoberen bat. Ba, aldatuko dugu gaia, Vale. adoa por culo. Ni galdetu nahi nizun, Bai. nola izan da zuretzat artista bezala hastea? Nola hasten da pertsona bat musikan? Zenia hasi nintzen musikan de una forma penosa. Accidentada. Nire Tragika. Nire lehenengo abestia da, tremendo horror. Gustatzen zitaizun mordo bat edera zinunean. Bai, eta lehen gustatzen zidan pilat musika egitea, orain matzen dit antxetatea. Beira. Digo, perezon. Zaren nire Da oso zaila musika egitea, edo nire egiten Bueno, zait. segun, adibidez oain disko honekin, bai, pixka serio gozala eta segun abestin bat, bai, porque jarri bat pixka sentimentala eta ni naiz gehiago, zikuñagakoa, orduan, ni jatzen naiz fani hor, jiji jaja, botatzen ditut nire bertsoak, eta jazta. Las barras. Bai. Baino, oain gontan egia da, pues jarri behar zinala triste batzutan, eta Qué pereza. pixka perezon egia Bai. esan, bai. Nei me gusta más lo otro. Baino, ni hasi nintzen kasualidadez baita, osea, kasualidadez. Pandemian nintzen, eta, bueno, nik demoak nezkan etxian ta, inak, eta justo bukatu zanean, arka kontaktatu zian bideoklip bat grabatzeko Kick Bian. Zer? Bai, dago. A ver, que Hilak eso, nik hau ez txo. nekien. Nola? Dago bideoklip bat, uste dela Kick Bikoa. Eta daude Kriston Mariliender eta Mariloka pila bat rabaletiko, rentanga dando vueltas, pues... Bartzelonan zeinan? Hoi da, eta hoitako bat ni naiz, bideoan, baina karo gaude 50. Eta hor ezagutu nun Rivers Zeta, eta erakutsi nizkion demoak eta Madriden neon bizitzen momentu hortan. Madri Princess. Eta bueltatu nintzen Madridea, eta beak como que insistitu zian inbar genitula kantak, gustatzen zizkiola. Eta nik esan nion, bueno, enion gogo asko jarri egasan. Orduan, beha etorri izan Madrideaino, grabatu nunen plan kutsitril batean, baina kristona. Baina hori da oso trap. Bai, egia esan bai, baina nahi me la pelo pixkat, baina... Guapo. Eta lehendakariatea nun. Eta Aha. orduan, lehendakariatea zanean, netzako izan zen pixkat, como, bueno, 3 pertsona entzun gute, eta jazta. Bombazo. Eta de repente, Madriden egon Gran Bian kontzertu bat iten, Bai. kontzertu bat iten, baina, karo, kanta batekin, eta orduan jende guztia zen den guztien, otra, tani. Bai. Zazu, Ez dute jo. zorionak, Tani, berriro lehendakari, venga, berriro lehendakari. Eta hola hasi nintzen egia esan, orduan, inun, como pixkat bizkor, aurreko epea Hollywood Star System, pixkat tiroi hartzeko. Bai. Claro. Repertorio eukitzeko. Hoi da, eta oain ja, pues, zigilloak inta, ja, indet serio go, eta serio hartu be. Ai, zigilu hitza da hain barregarria. En plan, kontekstu honetan, en plan, nire Zigilua. zigiluarekin sinatu egin dut. Ze ongi, que trap. Bai, Ba, beira. nik flipatu Bai. dena da, osea, ez nuen espero galdetzen nionean norbaitik, nola zizara musikan erantzuna izatea, arkak idatzi zidan Bai. bideoklip Arka zeuen bat nire grabatzeko. atzian ni berdin jaten. Baina rollo, Baina todo arka edo bere ekipoa. Arka Osea, kuso. idatzi zian ekipoko batek, eta errepente sartu ziaten grupo baten WhatsAppen arkakin, eta ezakizten bat lokikin. Eta ez zinuen kaka egin gainean. Ez egia esan ez. Ostra, Porque la gaina, mejor. garai hartan, eske La hau fuertea da, mejor. porque De ez du zikuñada. normalian gertatzea, baino jende batzu ez, baina bueno, nahi gertatu zaidan, eta da, transteanian, ez, bakazu olako, como, ez da rechazoa, baino, osea, como que ez dezu nahi,
estankatu bakarrik, osea, transzeala, eta Bai, ez? bai. Orduan, arkak entzutezun asko nere osabak dazkala 50 urte, baina kriston fana da. Arka, Bjork, taulako jendia. Biena. Ostra, Ta entzun orduan guztu ninean- nizbait arkaren musika? Bai. Da rollo batidora bat piztea. Bai. Osea, rollo hori. Bai. Eta orduan ni neon pixka, como, pues loka hau zen izango horra, ahí en tanga en el rabal, pa arriba, pa abajo, baina, bueno, jo nintzen ezagutu nun, osea, ja kontsumitzen nun pixkat, baina ez zeon kikata. Eta gero urte beten atea zitun 200 kik, Bai. Ta Bosti orduan- edo sei. bost ustet. Bai. Eta orduan ja hor ja pixka loka bihurtu nintzen, baita. Beira. Qué fuerte. Karo ulertu nun. Qué Horixe. fuerte. Bai. Nire ametsa. Beira. Osea, ze basada. Ba, bueno, uste dut ja honekin pasabarko garela testa egitera, Bai. Bueno, bai? Bai. Eta testa egiten dugun bitartean, Reyes, Geografia ez da Bai. izango, ez? ez. Ez da vale, vale. siderurgia. No, guk geografian ez dugu sinisten. Ez da gustatzen geografia, ez da interesatzen. Uste dut zuk geografiari bezai zula Da interesatzen. asmakizun matxirulo bat geografia. Eta Tierra horra dio. planista. Ba, no. Eneko García. Tierra planista. No, baina da en plan, ai, no sé qué, ez dakit nork konkistatu zu. No me interesa lo más mínimo. Hori da imperialismoa, marikon. Eta ez da guzta bera. Ez. Baina da pizkat geografia, no? Bai. Porque Testa. ez ditxen ez dudala aurkitzen. Bueno, orduan jarraituko dugu imperialismoaren inguruan hitz egiten, total, denbora dako. Bebetrix a favor o en contra? Ui, ui. Ni a favor nao. Venga, Venga, ba. Vale? Osea, bere kantak oso fan iruditzen zaizki eta bakit beha dela como la más odiada. Baina neioi gustatzen zait, porque pixkat aposta egiteu. Baina niri ez gustatzen dalako como 15 kilometrotik ikusten den como industri plant bortitz bat. Hombre, bai. A ber, netzako da, como que nik entzute jot elkarrizketa batean eta amorrua emateia. Osea, Bai, baina hori da- dakat hori como da kriston objektiboa. impulsoa Gypsy Rose izateko. Baina aldi beren, nao como, a ber zesatu noain. Baina eske, Bai. hau da TikTok metodologia. TikTokeko jente asko daude pentsatzen ea nolain amorru gehien eragiten dauen bideoa Claro, zuk claro, interaktuatzeko eta komentatzeko. Ez Claro. dira ez gilipollas. Claro. Eta Babytrixen bizitza hori da. Como que bilatzezun guztia transi izaten, osea, ez izateko, en plan, osea, jendeak ez eukitzeko amorrua, Bai. bea da como que bilatzeu. Ja. Bai. Porque Y si eso no, me pues, ¿qué va a encanta. hacer? Eta ala ere nik izango nuke, osea, Bibitrixek baditu gauzak, rollo, aurpegira botatzen. Ai, ja! Zorionak zuri! Ha salido genial. Eskerrik asko. Zorionak beti. Eskerrik asko. Zorionak eusko printze. Zorionak beti. Putz! Eskerrik asko, eskerrik asko. Me encanta jartzeula mamá te quiero. Bai, ikusi nuen eta esan nuen. Hau Hau da. da. Mamá te quiero, Hau me da. encanta, Mother. Una mil. Bai. Mother. Tenemos que servir madre. Atzu izan Me zen encanta. bere urte betetzea, Bai, Géminis, Horixe da. Ostra, Géminis. Zer Géminis. moduz dara mazu Géminis izatea? Ondo, gaur ondo. Gaur ondo. Bihar Claro. igual depresioan. Bihar nor daki. Eta hau da gure tarta eta gero gozatuko dugu denok batera. Bai. Baina lehenago, Bai, gero bakarrik galdera idatzi dutenek jango dute tarta. Horixe Beste, da. zuk bai, cariño. no come tarta. Baduzte, idatzi duze galdera? Bai. Obiena. Denek. Obiena. Bueno, denek ez, hemen las del medio están así. Norbaiten galdera da bereziki eusko printzesentzat. Ai, Porque bestela ezin duguein bukaeran galdera auta den plan. Eusko Zuk. printzes, zeiritzi daukazu. zuk egin nahi duzu galdera bat? Venga, bat, Tuli. Ah, Entonces, cállate! Ezabitzen zuten! tarta nahi zenuen. Gero Joder. emango dizugu, maitia. Venga, Baina hau pertinentea da? Joder! gero irakurriko dugu. Guazen testarekin, eski bestela berandu ingo zaigu, dugu horpeio reparaz ditxaroten. Dago mundu guztia itxoiten, hasta el coño. Bai, Venga, ba, test. testa. Erreferente bat. Azkar. Nintzala pixkat patio porrera, orduan. A ber. No, erresa da, Da zure, zure bizitzari buruz. Ah, ondo. Erreferente bat. Lana del Rey. Metele! Bum, bihar bazoaz Osongi. Bartzelonara? Ez. Vale. Ala, bidaliko dizugu bideoren bat. Lu! Emago diogu baper bat, ea hartzen duen. Bea da pixkat redneck, y eso me encanta. Da, Bai. da oso. Dauko alderdi bastante ilun bat hor bai. Bai. Bai, bueno, bigarrena. Pop kulturako momentu bat. Wow, atea zanean Alejandro Lady Gaga. Bueno, Bai. Alejandro Lady Gaga, eske Edo da. Born This Way baita, bai.
Bai. Ba, eske Alejandro gainera orain TikToken dago viralizatuta Alejandroko statitxo bat dela... Alejandro, me encanta, vamos, vaquita hasta espicha, o sea... Bai, me bai, encantó. bai. Gero atea zan ja Jolin ta inun. Jolín, la mejor. Bueno, Eta Alejandro Sanz? Alejandro Sanz, bueno... Ja. Nire No. amai gustatzen zaio pixka. Ah, mira. Hori oso ondo da. Gracias, simpático, mamá. ¿no? Eurrengoa. Alejandro Sanz da... No fieston. Bai. Martxoak 8an igotzen duena, aldatzen duena profil argazkia. Eta dugu como begiko itzal more bat. Bai. Bai. Ustut Bai. bai ez. Egin Alejandro zuen. Sanz izan Operación Triunfoko daulako zeze. Ui, ni idea. Ese. ¿Alguna vieja decrépita que nos Ese, confirme? ese. Bai. Es que Cuida Wetzel Manuel jaio. Carrasco, lío. Ah, es que igualak dira denak, da pasada bat. Hombres. Baina, bueno, pelikula bat, Pelikula bat, Las Horas. Las Horas. Bai. Ez dut Begira. ikusi. Ba, Meryl Streep, Julianne Moore, Nicole Kidman. Oi. Con Ostras, una muy prótesis tu rollo, de Gypsy Rose Blanchard, así. Increíble. ikusiko Y de, dut. de Virginia Woolf. Ah, vale. Las Horas. Apunta, ikusi apunta. behar dut. Oso ona. Pluralean, ez? Bai. Orduak. Historia Orduak. lésbica, no sé qué. Dena, bueno, me vuelvo Bai, loca. bai. Prótesis bat eta historia lesbika bat, ya está. Claro, sudurrian, Barruan gainera. dago. Claro. Diska bat. Diska bat, Totos. Ultraviolence. Venga, oso ongi. Zurea zein da? Nire Totosaki. Ahí estás. Lana del Reyren zure diska gogoko nazen. Hanimon. Ah, vale. Bai, uste dela bere... Hanimon, ondo Uste dela baita. Lana del Reyren diskorik Lana del Reyena. Bai. En plan da como sakon... Porque Me gusta daukotzu... zait Ultraviolence porque da como bere alde sadena o ilunena. Tia, baina bezala. honeymoon da asko ze... En plan, daukotzu Born to Die dela en plan... Ah, cigarros, pintalabios... Bakitzu. Eta gero honeymoon da como... Viejos. Bai. Osa Bai, da, egia. superona. Venga, ba. Telesail bat? Ez dut ikusten baino Las Kardashian hoi etorri zait Ah, buruan. vale, Metele. vale, mira. Ikusiko dugu eak zer egiten duen Ez Gypsy dut Rosek. ikusten, baina se la pela el test. Ez? Bai, porque ez du ikusten. Ah, bueno. Nik Oye, nik ere ez zait, ditut ikusten las Kardashian, Ikuste asko la ruleta de la suerte. Ah, oso ona... No. Ez que da oso ona, Egia, bazkaltzen. Oso Nik ona ere. naiz, Te Bai. lo juro. Hiru en plan letra eta janao. Baina, Adivina. Ba, izun ni arkeztu nahi nula nire burua kastinera, baina dago beti beteta. Rollo, dago kastina itxita, pero ez dakit nizko. Nola dao abeslaria hor dakala en plan illa zikina beti hor, beti daula Eta da, abeste. tipo bat, dauko abesti famatu Ba, bat. hoi da. Bai, ikusi nuen beste aurrekoan guran ikusi TikToken, nik ere. Superfuerte, Qué fuerte. Begira. Nola da bera Crossover. bestia? Te fuiste? Y no supe ver tu Hoi da. necesidad, las ganas de huir, de echar a volar. Ba, hori abesten du, la ruleta de la suertekoak, qué fuerte. Jorge Fernández. Venga, bukatzeko, azkar, ez dugula demorarik. Fernández, Daddy. Gorrotatzen duzun norbait? Ezaguna edo, ez ezaguna. Hori ja? Mercedes esan peyorrepa. Zetak. No, esan zeik egurosuna. Nahi duzuna. Gorroto, es que gorroto, a ver, o sea, ez dia como pertsona ezagunak. Vale. Baina en plan, como bere presencia online. Me voy a mojar. Ua, Venga, va. Mojada. Ez dut gorrotatzen, baina Baino? pixka jartzeia, histerika pixkat, bakit pixkat iguala butxoan gala, baino bakit oso nadala besten dena, baino Esan. izaro matia pixkat, ez dut gorrotatzen, Oye. baino hitz egiteuta. Eta hau izan da gure elkarrizketa. No. Esplikatuko I dut. no, hitz egitea nahi duena. Esplikatuko dut. Oye, Da bakoitza- pixkat dira, Amaia Montero baita. Da Ah, jendia- niri Amaia Montero ematen dut kristona. Asko hauskatzen duen jendiak, Bai. ematia como amorrua bezala entzuteten Ba, ulertzen zaitu. eta besten taula, Neri- ondo daula baino. Niri ematen eta morrua Amaia. Tu Amaia mirada Iruña. buscando mi Ves, Sentitzen cara. dut, porque es baita que- hauskatzu asko. Bai, hitz egiten dut, eta en plan, txika, espabila, ez dakit, ez que ematen eta morrua niri ere. Get a job. Vale. Bai, Osea, gero sumo jatorrak izango, jala, baino. bai, baina, oie, ez gara etorri ona mundu guztiari ongi erortzera. Karo. Ba, bakoitzak. Ni bai. Norekin egingo zenuke kolaborazio bat? Norekin ingo nuke kolaborazioa. Hombre, zukin baita. Ole! Bai. Luis espontaneo. Ta, junzait, Merina Grisez, nola da, tio, Katxelin Barzena eta bestia. J. Martina. Oso J. jatorrak Martina. diala gainea. Nik bai Lo banekien. más, J. Martina. Euskal Herriko panoraman. eta, Vale, lo Asko más, gustatzen zai, bai. niri ere. Eta norekin ez zenuke egingo kolaborazio bat? Izaro.
Ez dakit gainera onda izango ditzateke kolaborazio hori. La Rollo madrugada del estiloarekin. ventre Es que, claro, zuk imaginatu hor, bea, euskatzen pilo eta derbente ni autotune prozesatu horrekin, Hello Kitty biba. Hitz egiten dela osakidetza. Claro, imaginatu, en plan. Bueno, guai izango litzateke, eh? Ni hor egongo Hombre, a litzateke ver, baino. experimentala seguro. Bai. Hori bai. Arka. Ba, listo? Ez. Nola ez? Hostiak. Ai, egia da, eski ez dut idatzita, zebetzen dut ogorituko naiz. Baina Ez hemen dakit daun ni, zebetzen. hemen daun Bai. ni. Gaina te pega mordo bat, Ja, jaldera. bukatzeko. Norekin egingo zenuke borroka la velada del añón? Wow, baina en plan, con ganas, Guk egiten dugu Boxeoa da. galdera. No, da boxeoa. Boxeoa. ba... Euki ditugu, usteot Aner Peritzek esan zuela ume txiki bateken. Así que esan zeiken nahi desuna. A ber, nuke jende askokin ingo egia esan, baina... Ez dozu irabazi bihar? Ah, bueno, alde galdu, no? Bai. Pues bida bakarrik ikutzeagatik, ingo nuke... James Francokin. Beira. Vale. Bakarrik ikutzeagatik, Beira. Zer hostia da biba pa James Franco. Oye, ya tiene su rollo, Ja. Bera, kolbiak bat eta zu... Te dejas tu hor. O otaku batengatik, Un otaku bai, un Goku. Baina Y yo, otaku batek irabazten dozazu. Bai. nik behai. Tía. Bai. Tia. Es porque botatzia el rayo de no sé qué y me quedo ahí. Tiesa. Me quedo, Eta hau vamos. izan da. Orain bai, mila esker Eusko Princesa etortzagatik. Zuei. Muxo handi Zoragarria bat. izan da. Zuei. Txalo bero bat. Zorte hon Totosakirekin, ez duzu Eskerrik behar, asko. baino... Ta garbitu, Bai. Zorionak maitia, eraman bizu tarta kontu izan. A ver, igual, edo Reyes emango diogu? Venga, ba, Reyes. Ahí estás. Ai ama, se maska la tragedia. Eskerrak kongelauta dauela. Begira. Bueno, daramagu ordu bete, eta horrendik ez da bigarren gobiatu sartu, beraz, Imalo. azkar egingo dugu, Sardadilla mesedez kalabazan. sartzea, Pello de para! Kaixo maitea. Zekarri dozu opari ba. Kaixo, eman didate opari bat. Ah, Hementxe gainera, neska batek. Eskerrik asko. Fansak eta dena Bai, bai, etorri dira. Kamiseta bat opari iruit, bai. Zer moduz maitea? Piskat urduri, ez dakit, orain kiston registro aldaketa, ez? De repente pello repara, zenen? listo ya bastante goian utzi da Eusko Gero, Princesa. testa egingo dizugu zuri ere. Ikusi- Vale, bai. Espero ja... Ez dut horretarako aprobetsatu egia da, ari nintzen piskat absorto hor elkarrizketarekin, eta baina, bueno. Bueno, lehen da bizi hola elkarrizketa como tonu oso amable eta humilde batean astegarren. Mesedez eskatu barkamena gizona izateagatik. Ai, ama. No. Eta bigarren Ona. galdera. Sarrera ona da, ¿A qué te bai. dedicas? No, ya está, Hazte ya está, ya pareja. está. Ez. Egi, beldurri gabe, eh? Beldurri gabe, etorri naiz pixkatola Ah, sodomizatza. vale. Arbizor bezala. Oso ongi. Bueno, Ederki. jarretuko dugu. Bai. Igual baztenukan beste zerbait kontatzeko. No, txorrada gehiago ez dakat. Vale, Amaitu oso dira. ongi. Hore ja, seria jarriko gara berriz ere. Atzo berriekin esnatu ginen denok, goizean anuntziatu zenuen mitoaroa, ezta? Konta iguzu pixkatxo bat, zer da? Bueno, egin dugu bueltasko eman ditugu azken garaian, heldu gara Aztien izeneko disko batera, 5 urte bete ditugu aldi berean, eta bueno, sensazio horrekin, ez, zerbait aurkitu dugun sensazioarekin esan dugu zergatik ez. Areto guztiak egin ditugu, eta bira hori amaitu zaigu, eta zergatik ez, hemen, Nafarroan, gainera oso disko nafarratera dugun horretan, Nafarroarenan show berezi bat planteatu, ez? Eta horrekin atera ginen atzo. Hilabete asko bueltaka lanean, horren gainean, eta atzo azkenean ja, publiko egin genuen, pozik. Begira, eta zertan datza zehazki mitokondriak? Mito horri helduko diogu eta mitologia. Azkenean diskoan musika elektronikoa, mitologia, identitatearen jorraketa ere, geure lantaldearen ikuspegitik beti ere, eta, bueno, anpatu nahi dugu, azpimarratu nahi dugu, mitologia kasu honetan, eta horren erabilera bat egin, eta bestelako gonbidatu ezberdinekin, zerbait berezia sortu, ez dugu sortu oraindik ari gara. Gonbidatuak anuntziau dira? Bai, eta hemen ditut. Beira. Edo zuk bai Bai. Ui, test, ea dakizkizun guztiak buruz. Bai, dena Venga, ba. dizkit, bai. Orden horretan ez? Ikusiko du, hori nik esango dut. Vale. La txunga soy yo. Altxasuko momotxorroak egongo dira, uneneko mamuxarroak ere, arbizuko txatarrak, iturengo joaldunak, zubietako joaldunak ere, lantzetik etorriko dira, lantzeko iauteritako
representazioa egongo da bertan, tuterako zipoteroak ere, kukai dantza taldea, eta nola ez? Tuterako nor? Etorriko da. Barkatu? Ez dona da galdera gainera, Ez, horri helduko diogu, oso fin. Jarraitu. Ramon Martikorena. Ramon Bai, Martí. hori da. Oso, denak esan ditu. Danel nik benetan entzun izango banutuela hilabete pare bat ere, agian esango nuke nik ere. Bai, Zer da berezik zipotero? Hori iruditu zaizu interesgarriena, ez, da guk egin genuen eskaner bat, eta guk azkenean eskaneo moduko bat egin ondoren, pues automatikoki, pues erditik gora denak, ez? Altsasu, lan, zituren, ez da gizet, ez da igual, ostia, pues egon behar da zerbait egoldean. Bai, orduan ez dakitu zedan zipotero bat. Orain badakit, baina informatu behar izan ginen, zezen, nahi dugu, Nafar iruditeria kolektibo bat, pixka bat islatu hor, zetak egin uztartu, tabar, eta daukagu dena erditik gora, pues Nafarroa zerbait gehiago ere bada. Zipoteroak. Osak, ontaz gainera, zetaken 5. urte hurrena ospatzen duzue. Bai. Txalo, bero, ba! Ni más ni menos. Orduan da ospakizuna, showa, festa, kontzertua, gonbidatu pila batekin. Mitologia. Zenbat iraungo du horrek? Rollo Taylor Swift dieraz tur, 3 ordu. 3 ordu irauten ditu? Bai. Ez gara helduko, ez dut uste. Baina 2 ordutik pasako garela, bai. Nik uste, bai, zerbait berezia egin behar dugu, zerbait. Gainera, hori, pixka bat, torri nahi dugu gora, orokorrean, gauza bereziak egin, gauza, bueno, nik uste dut, badaukagula eskuartean, badaukagula babes bat, zalego potente bat, eta egiten dugun gauza hororekin babesa ematen diguna, eta orduan, horri helduz, betiko kontua, ez? Azkenean, normalean, breikak eta handiegiak izango dira, gastatuko dugu sartzen diruaren parterik handiena, showean bertan, eta hori egin ohi dugu, orain arte, lantaldea horrekin dago motibatuta, noizean behintzat olako kapritxo bat egiteko, da nik uste dut Nafarroarenan egin behar dugula lo grande, bai, gustora. Urtarrilaren 4ean, okerez banago, ez? Hala da bai. Urtarrilak 4, erregen gaua, baino aurreko gunean. Beira. Hori da. Erreginen gaua. Erreginen gaua. Por decir algo. Nire lehenengo showa izan zen urtarrilak 5ean. Beira? Bai. Daukatzu zetaken urtebetetze berdina? Antzekoa, bai. Zuen urte hurrena izan da urtarriak 4? Ez, kasi. Gaizki Azaroan izan zen 2 hilabete lehenago. Izango da. Bueno, baina ospatzen da nahi duzun hori da, gunean, total. Beira, que simpatika. Noiz helduko dira gure gonbidapenak? Bauzue nire WhatsAppa, ez? Nire telefonoa. Ez du gonbidatu da zalantzarik ez. Eta publiko, ez... Sorteatuko dugu gonbidapen bat! Niria! No. Ke guai. Nola, esan nahi, galtu nahi dizut galdera bat, igual oso tontua da, baina, bueno, nada nuevo. Zaude egiten lana ja eskala batean, non galdetu nahi dut, proiektu berri bat, ateratzerakoan, eta egiten duzu como kristoneko, ez dakit zein den termino korrektu erabili behar dut, koreografia. En plan, patroi guztiak jarraiz dituzu, en plan, hau saldu modu hontan, publikatu modu hontan, itzegin toki hauetan, etorri relevantzia handidun espazioetara nire proiektuaren inguruan hitz egiten. Zenbaterainoko beldurra daukotzu jendiaren erantzun txarrari? Adibidez, artista txiki bat zarenean da en plan, hau da nire proiektu berria, pum! Ta izan daiteke bai edo ez. Baina artista handi bat zarenean, daukomo asegurauta beti jendea. Galdera hona da, zen nik neuk onartu behar dut, urte asko pasa ditu dela, pixka bat, espektatiba horien, nik neu nire buruari zer dizkiodan, espektatiba horiek bete, ez bete burruka horretan, ez? Eta askotan espektatibak izan daitezke, edo eta batek, bueno, askotan zoriontasun hitza edo eta arrakasta hitzaren definizio sozialari heltzen diogu, maiz? Bilakatzen dugu geure, ez? Eta egon dira garaiak non nik nire zoriontasuna iaia, hau da, geure nire proiektuaren hilabeteko Spotifyko entzule kantitatea eta nire zoriontasunaren hori zuzenki proporzionalak izan diren, ez? Eta hori oso tristea da, benetan, ez? Orduan egin behar izan dut pixkat resignifikazio ariketa bat, eta baloratu zer egin nahi dut, ez? Osea, ezin ez kexatu, proiektu honekin egin dugun gauza hororekin, Jesucristoren emaitza erantzuna jaso dugu, babesa doka proiektuak, ez? Orduan, heldu behar izan diot beste gauza batzuei, ez? Kasu honetan adibidez, obsesionatu naiz nahikotxo partikulartasunarekin eta partikulartasunak duen unibertsaltasunarekin. Esan nahi dut, berezia den hori hanpatu eta hori azpimarratu eta horrek egiten du zerbait, abesti bat adibidez, unibertsal, ez?
generikotasunetik urrun, generikotasunetik iesi egitea, hori da asmoa. Hori Kafea. zila mordo bat dira hori. Kafe bat esan beharrean, Bai. kafesnea, deskafeinau, dekafetera, ez da gize. Claro. Detaila ematea, berezia ematea. Bale. Ez omititzea arbitzuara naizela, adibidez, ez omititzea... Noiz baita omititu dozu, arbitzuko ez dela. Abesti gile bezala, zoazten zara abestiak idazten, ez? Azten zara, esaten zu, hostia, joder, ojala, nire ametsa da, musikaz bizitzea, ez? Bai. Eta ordan, azten zara abestia idazten, eta esaten zu, hostia, ze esango dut, hemen, kafe bat, edo kafe, deskafina da kafetera, y tal. Eta esaten zu, hostia, pues esango dut kafe bat, y así cualquiera se siente identificado, ez pixka bat kontu hori, ez? Eta, zergatik, orduan horrek egiten duena da zure obra pixka bat, gero eta generikoago, ez? Eta hor, klik bat izan nuen, dola urte batzuk, eta kontrako bidea egiten hasi naiz, ez? Eta orduan, azken 2 urtetan adibidez, nire helburua izan da, eta nire zoriontasuna eta nire arrakasta definizioak so egin dio, disko bat egiteari bakarrik arbizun idatzi zitekeena, hori egin nahi nuenik. Bale. Adibidez hori izan da nire helburua. Orduan, kasu honetan egia da, Nafarroaren anuntziatu dugu, beteko den ezten beteko garrantzitsua da guretzat, azkenan hor diru bat sartu bat, eta diru horrekin egin dezakego gauza bat, edo egin dezakego bestea, hor zalantzarik gabe, baina nire zoriontasuna ez dago hain horren menpe, zorionez. Orduan harik eta hori egin behar izan dugu galderatzen hori, ez, Danel? Ez dakit zein zen galdera, zike oso ongi, bai. Eta galdera gehiago ditut, baina ez dut nahi baitu gore gonbidatuan, edo zuzuk zer oso? Sin más, nire Txapak sartzen ditut. No, bai, interesgarri hori dituz esan duztuna, eta uste dut, Eskerrik asko. artista guztiok, a mayor o menor nivel, porque claro, nivel hortara ez, baina egin behar dugu lanketa bat dela, ez? Horren obsesionatuta bizi gara zenbakiekin, eta entzuleekin, eta publikoko zenbakiekin, ni ez, Baina bestiak, bai, gustatzen zaidana egin, edo gustatzen duena egin. Karo, nik uste dut, ekilibri bat bilatu behar dela, baina, nola bilatzen da ekilibri hori, no? No, porque beti esaten digute artista bezala ere, egin nahi duzuna, no? Eta gustoko duzuna, no seke, ja. Izo no gustan, ni Dios teiten dut. Bueno. Ez que, da asuntua de, izan zu zaren bezalakoa, baino ez bada ona aldatu. Ja. Orduan, no, nik uste dut dela, eta esango diazu ea dos zauden edo ez, baino, zu presentatzen dozunean zure burua modu artistiko teatralizatu batean, oholtza baten gainean, eukibiozu zehose interesantia. Eta bilatzeko ariketa bat badau, nik uste dut pertsona orok badaukala zerbait interesantia esateko, baina badau jendia asko zentratzen dena berak nahi duena esaten, eta justo hori ez da interesantia. Me estoy explicando. En plan, esango zenuke zuk esenatoki gainean daukotzun presentzia dela bereziki hasieratik zuk nahi izan duzuna? En plan, nik nahi detin hau, eta ondo irten da, eta jazta. Galdera komplikatua da, komplikatua da. Nik egia esan, nik onartu behar dut, zorionez niri gustatzen zaidana, eta publiko, Euskal Herrian behintzat, publiko nahiko zabal bati gustatzen zaiona, nahiko antzekoak direla, nahiko gertu daudela. Orduan basiko bat zena. Hori da. Ez egia da, esan dute naiz arka banintz Euskal Herrian eta Euskaraz abestuko banu arkak egiten duena egiten, pues me comería una mierda. Arkakusa. Hori da. Hori da, Euskal Herriko arka. Balkatu txiste horrekin noia hemen ordu erdi. Ondo. Ez, hori, onartu behar dut hori, ez? Orduan zorionez nik egiten dudana niri me encanta, disfrutatzen dut la hostia, eta beti izan da nirezat, pues alde hortatik gozada bat egia da, kasu askotan adibidez nik Bendetarekin, nire aurreko proiektuarekin egin genuen disko bat, atera genuen abesti bat, Udarako Gau Luzeak, atzo hitz egin genuen, justu Arkakusorekin honen inguruan, atera genuen abesti bat, Udarako Gau Luzeak deitzen zena, eta nahiko poperoa zen, eta derrepente kriston kritika pila heldu ziren, hate pila bat heldu zen, kolpetik, eta, bueno, pues nik ez, enengoen familiarizatuta horrekin, ez? Eta gero egia da hortik aurrera egin dituen urrengo 2 diskoetan, konposatu nuela dena horren eraginpean, ez? Hate horren eraginpean, eta pixka bat esaten, hostia, pues, si hago esto, pentsatuko dute hau, orduan, igual egingo dut hau, eta mierda horrekin ez, buruan. Orduan egia esan, pues, enpoko pasa izan zait ere, bizitzen zehar, ez? Hombre, eske bilurra ematen da. Bai. Ja, pereza. Inori ez zaio gustatzen hateatuta izatea. Badau jendiak ez daukala baliabide gehiagorik, adibidez ez egin dugu lehen hau behi betorik, en plan, no, generatu behar dut interakzinua, eta gelditzen jatazkenengo kartutxua da jendiak ni gorrotu izatea. Baina bestela, de entrada, no suele gustar. Ja. Bueno, begira, Sálvame. Begira. No, hor gustatzen zaie. Quiero decir. Baina gustatzen zaigu benetan. Sálvame jarraitu duzu inoiz peia. Ikusi uste noiz Sálvame? Ez zaitokatu, igual Amonaren etxean, Amona bisitatzen, eta berak asko jarraitu izan du. Amona, que fuerte. Amonak bai. Roles de género. Claro, ez que ez zara, eta nire irekiko gu meloi bat, gizon bat,
Hori da meloia. Eskatu Nek barkamena. iruzue lehen, ja. Xeri nahi zemen da lehenengo gauza baritza. Bai, eske prestauta genaukan. Baina eske, gure egitarra guztia hori da. Bai, Ikusten dut. Vale. gure galderak dira zergatik gizona, noiztik gizona, hori dena. Zertarako gizona. No, baina zuk komentatu diguzu, ze gu elkar ezagutzen dugu lehenagotik, intimas amigas, gara. Eta noizbait komentatu diguzu, zure desikaste prozesuan edo asko lagundu dizula, dragak adibidez, podcastak edo beste artista askok eta beste pertsona askok. A ber, esan nahi dut, nik desikaste prozesua ere egin dudana izan da nahiko limitau. Orokorrean, nik uste du nire arreba aipatu behar dudala hor. Nire arreba da, klabe hontan, nire arreba da radicalmente diplomatikoa, sentsibilitate berri bat sortu dela ez da ginon eta izango du hiperpresente en todo momento da, eramaten du hori estremora, ez? Beira, nola ditzen da? Inés Reparaz. Inés Reparaz. Mila esker, Txalo bero Inés. bat Inesentzat. Bai, marabila bada. Egin duen lanen Beira. gatik. Nire arrebak hori zorionez, pixka bat inkulkatu berak ni baino 7 urte gehiago ditu, orduan nik hortik, eta gainera ez da ohikoa. Horrelako adibidez arbizu batean, ez da hain ohikoa nire arrebak duen halako kontuekiko ikuspegi bat, eta sentsibilitate bat, ez? Ez dut inola zerenik hainbeste garatu. De hecho, puntu bat heldu zen, non agobiatu nintzen honekin ere, hasi nintzen ja hiperdiplomatikoa izaten leku guztietan, eta ja nengoen obsesionatuta. Eta ginen proiektu bat, aurrentzako proiektu bat, baloreak izenekoa, eta bestiak pasatzen dituen 10 filtro ezberdinetatik, ez dakiz elkarteri, ez dakiz denei bidali, ze iritzione esaldi honen ingurua, izaten zen hori erokeri hutsa, ez? Orduan hor agobiatu nintzen, eta horrekin ere pixka bat apurtu nahi izan nuen, duela 5 urte inguru. Baina bai, nik uste dut pendiente daukat asko oraindik, baina hasteko nire arrebari asko zor diot, baina gero zeuei ere Durango azokan esan izun, zure, izanik, bai. Ez, hombre, agertzen zaizu hor, Instagramen, ez, eta derrepente esan, ze hostia dago, ez? Eta zuek zarete. Eta orduan, bai, arbizuko, claro, Oso diplomatikoa. Oso. Bueno, testu inguru hortarako, ez? Ez, arbizuko 80 jaiotako gizon batentzat, hostia bada, ze hostia dago, ez? Eta orduan, zorionez, hor dago, eta ze hostia dago, eta zantzara pixkat ikusten. Beira. Interesgarria da. Desikaste prozesua. Bai. Hainbat galdera ditut desikaste prozesua honen inguruan. Ke miedo. Biziki heterosexuala zara. Ara, bueno, Gorde dezaken niretzat, ez? Esan nahi dut, Bai. horrek badauka... Hori erantzun balido bat da. Bai. Bai. Nik bai gordezen dut. Bai, nik uste dut lan gehiago egin beharko nuke orokorrean. Sentsazio hori daukat behintzat. Esan nahi dut, ez hor, baizik eta desikaste prozesuan. Bai, demora gehiago inbertitu edo, ez dakit. Beira. Baina, bueno. a ber, guztiok egin beharko dugu, egin behar dugun prozesua da, Bai. lanketa bat, eta guztiok egin behar dugu egunero, esan nahi dut. Guk ere jarraitu behar dugu gauzak desikasten, gauzak Bai. lanketak egiten, eta gauzak ikasten. Uste duzu zure artean ere hori edo prozesu hau erreflejatu? Erreflexatu dela. Non? Zure letretan, zure mezuetan. Bai. Bueno, nik uste dut baietz hori sentitzen dut, esan nahi dut, nik zorionez lantalde badaukat. Eta oso anitza da nire lantaldea, ez? Orduan, ez da naiz tipo bat, nik bakarri nagoela hemen etxean, egiten dudala, ez da izer, kontziente naiz ere, gainera ez dudala, inbertitu beharko nuken denbora guztia inbertitu, guzti horretan, adibidez, ez? Pues kolaborazioak egiten ditu danean, edo eta horien autua egiterakoan, saiatzen naiz ere, pixkat, alde horretatik zerbait aportatuko dian, norbaitekin kolaborazioak egiten, ez da Erramun Martikorenen kasua adibidez, marabillosoa dela, baina adibidez azken disko honetan, Filas de Cassandra izan dira, Neoma gurekin, Marala ere, hiruak dira, nahikotxo, ni baino nahikotxo aurretik doazen, alde horretatik, nahikotxo aurretik doazen proiektuak. Ba, beira. Ba, oso... Oso serio, ez? De repente, Ja. Eusko Printzesen de un tan de buen rollo todo. Que Bai, no, oso guai bai, da, ja. munduaren dualitatea. Ordu eta 10 daramagunez. Bai, nik zabaldu behar dut lehioa, Melo- baina hau egosita. Ah, bale. Ba, Eta zuk egin zeuria, bai. Nik zabalduko dut meloi bat. Venga. Beste ba. A ber, Ai, ama. eski urduri jartzen naiz. Total, a peor no podemos ir, galdetu dazat bere sexualitatea. No, pues... bai, itxoin pixka bat ze hortik jarraitu nahi dut nik ere. Ai, ama. Ah, bueno, pues ya. Zu behin egon zinen podcast batea. Ah, badakit, bai. Gure lagunen podcast batean egon zinen, benetan zabiz podcastan. Muxu bat emandik. Hemendik musio bat, Malen eta Itziberrentzat, irrazoragarriak. Eta galdetu zizuten, ea zuk Euskal Panoramako ze emakume eta ze gizonekin egingo zenuken trio bat. Hori zen galdera? Bai. Ah, Bai.
Ez, ba, Ahora no te hagas la loca, guapa. enuen galdera ulertu orduan, Bai, ulertu zenuen. Ze gainera, espreski esan zizuten sexuala zela. Eta zure erantzuna izan zen, Albina Stardust. Albina Stardust eta Erramun Martikorena. Ez do gizona gogoratzen, Ni bai, gizona etzen. Baina gogoratzen dut ez nintzela, ni. Eskerrik asko. Bai. Zerbait egitu nahi duzu? Bai, hori esan ondoren, ez dakit non, Daniel etorri zitzaidala, en plan, pidiéndome explicaciones, en plan, ze hostia esan zenuen. Zerbait, bai. Ai, ba. Gaztea sarietan izan zen, eta ikusi desunez badaukot saletasun bat konversazioak modu pixka bat berezian aztearekin. Bai, serio etorri zen gainera, zu zer? Esan zen horregan, digo, hostia, bale. Baina, zenbat alditan zeure bizitzan aurkitu behar dezu peio reparaz sexualki konfrontatzeko aukera. Orduan, aurkitu nuenez, aprobetxa hori nuen. Bai, bi izan dituzu eta biak aprobetxatu dituzu. Horixa! Niri personalki zeuek egiten dezuena zeuentzat, Vale. Oin bai, guztiz diplomazia osoan jarraitzu zure konkistarekin, baina... No. Niri konkistatzen naute. Bueno. Horregatik nire WhatsAppa baduzu, ez? Bueno. Nola ulertu zenuen galdera, zein da zure koartada? Nola ulertu zenuen galdera, porque ezin ulertu zela... Guztiok ulertu genuena... Enaiz ondo oroitzen, baina bai, Vale. ortidu aztiruak, bai, osea, bai, noski argi eta garbi galdera bai zen sexuala zen, ez horretako zalantzari. Gero daukaz, enaiz oroitzen, baina gizonezkoa ez dakitetzen Mikel Urdangarin edorako zerbait esan, Bai. Zeneke, ese es el nivel. Hori zen. Usteot, Euskadi mailan aurkitu zenula erantzunik arraruen. Pixka bai. Eta simplemente bota zinuna aurrera. Ke maravilla. Hau Baiz da... gainera sartu zidan niri emakume etiketa. Hori da, Qué pasada. afirmación de género. Hori da. Nice. Ai ama. Bai, hasta, sartu zara hemen atolladero batean. Bai, ari nintzen justo horren inguruan hausnartzen. Baina, bueno, zuk esan zen iguzun gaur nahi zeruela elkarrizketa desinformal Bai, serio da. asko egin ditut ja, así que bai. Horregatik, no? Pues Te lo ya estás está. pasando pipa. Maravilloso, espectacular. Disfruta. Ekarri zu eskolta. Ez daukat arazorik. Bueno. Ai, ze ona, nos pasamos que flipas. Bai, ja, laster egin behar dugu testa, ze bukatu behar dugu. Tesa, ein tesa. Baina hori baino lehen, showaren inguruan zerbait gehiago aurreratu aldi guztu edo. Bai. Ez. Sarrerak aste artean, ez? Bai, hori da, Estupendo. Non, Bai. erosi ditzazkegu? Interneten, hor, web horrian, geure web horrian. Bai, ya sabes. Ja, baina webgunea zein da, edo? Zetak.org. Zetak.eus. Hori da, bai. Betatzen hau ja esaguten dozutela. .eus, Ez, .org. Horrege. De organización. Eta zeure asuntuak saldu ez banai dituzu, ez dakit eman dizuten oparia, baina ez da izango como zerbait, en plan ez da norbaitzen mertxa edo zerbait. Bada, antzeko zerbait, bai? Ba, erakutsi... Ez da mertxa, ez, baina kamiseta Nahi bada. dezu erakustia, Ez, barkatu, maitea, edo ez dugu bai, erakutsiko? bai. Erakutsiko da? Oparitu diate kamiseta bat, berak egin duena, eskuz egindako zerbaitekin. Wow. Erakutsi kamarai, eman zure Instagrameko arroba edo lo que sea. Erakutsi dezakegu? Bai, venga, ba. Unboxing! Unboxing. Beira, unboxing. Forpeio, kamiseta bat da, ez izan beldurrik. Beira. Lasai. Obiena, es un crop top. Bai. Ba, batean tanga bat, imaginatzen duzu. Rollo zikina. Totosaki. Beira! Hala! Ze politxa, Oie, txalo bero bat, artistaren txat. Hemen dugu gainera... Esan, saldu motorra. Bai, da, @itsmarinasmith. It's Beira. Marina Smith. International. Marina, eskerrik asko, oso polita da. Oie, Txalo, bera, bat, esker. Marinaren za! Nik ere nahi dut bat, Altzazu como motxerre bat. Podcasta gurea zela. Hori da, aquí mucho pello, mucha hostia. Beira, eta hau izan da, dela. Ba, hau izan da. Sartu gure- eta hori eman didate, pozik. Ba, beira. Gure gonbidapenen zain Gozada. gelditzen gara, eta gonbidapenak iristen diren bitartean, goazen Flop Kulturako testarekin. Vale, Turu, Dios, turu, tu. joder. Zelkarrizketa, zailena. Gaur. Mundu zuak dauko kristoniko beldurra tesarena, ez duzuten entzuna txorrada bat. Eski jendak ez du podcast antzuten. Ez que zetest. Zenbat Aurrekoan kapitulo egin zidaten, entzun dituzu? egon ginen, osoak? Bai. Ez dut uste. Ah, ni uno? Osoa ez dut uste. Ke Beira. tia. Esan izun, Instagramen Ke tia. agertzen zaidala, tipo... A ver, buuuu. Eskatu barkamen. Barkatu, berriz.
Ez, zer esan behar nuen? Aipatu zaitugu behin baino gehiagotan, Podcastean? Bai. Zara Danelen abestari Gizonezkoa gogokoena. izateagatik. Nire abeslari Gure Zensura. podcastaren lorearen barnean nire abeslari gogokoena zara oparitu zen idalako behin diska bat eta daukat nire ohe ondoko mesilla. Benetan? Egia da. Bai. Egia da. Ai, ama. Guztia da egia. Eta lehenengo galdera, aipai ezazu mesedez erreferente bat, generalean. Bizitzan. Jogurina, moro ba. Ba, Metele, total. dekonstruida, Perez. Bigarrena. Pop kulturako momentu bat. Joder, hau, ez, hemen, laban. Hori zezare, hirugarren pertsona esaten dauena eta oso alferra da! Beste bat! Ez que pop kulturakoa. Ez Rollo, zaila da. buruan daukat, jo que se, ez dakit ze gertatu zenean. Bai. Edo ez dakit norekin liatu zenean. Erori zenean eskailertatik Maria Luisa. Adibidez, no? Edo... Jo, ez zaila dena, hau, haizu. Ez da zer esan. Pop orokorrean, ez musikan, baizik eta... Ez, puede ser lo que sea, orokorran. ez? Rollo, Belen Esteban itzuli zenean rinoplastia egin eta gero. Bai. Guau. Ez zaila, haizu. Julian Jantzi bota zutenean konkizatik. Hori bada nahiko historikoa, ez? Pues badakago. Laportu diezazuket? Bai, noski. venga. Bai. Copy-paste. Pelikula Ona, bat. ez zaizkit horrelakoak okurritzen niri. Pelikulak bai? Pelikula bat. Bai, bueno, joder. Horai bapatan, El Lobo de Wall Street. Ez, gustatzen zait, bueno, The Wall, adibidez Pink Floyd dena, hori izan zen vale. nire aitarekin ikusi nuen txikitan eta vale. horre markatu nau. Baina azken garaian ikusi dut askotan, ez da pelikula bat, baina da The Last of Us seria, orokorrean tximaz, baina Vale. hirugarren episodioa niretzat da pelikula bat, de por sí. Beira. Osoa, Vale. da, increíble. Hay tema trans, ¿te gustaría? Ah, bai? Bai. Ordan ikusiko dut. Bai. Ni badi badago una trans, yo lo veo. Bai. Ez badago trans, pues, ez te importa. Total. Diska bat, ez Diska dau bat. balio zeuria. Disko bat, Musikari bezala, ja, pues... influenziatu zaituen lanen bat. Ai, ama, zer esan... La Polla Records. Bueno, asko, bai, hori asko entzun dugu, arbizun, noski nola ez. Hori eta kaos etiliko entzuten genuen. Beira, ados zaude mendinueta? Bai. Ah, bale. Ez que bera da marika. Bai, adin diferentzia bat dago ere, cuidao. Diferentziaen bat gehiago bai da. Ai, ama. Diska, esan zeuria, total. Random Access Memories. Eba! Bai. Badakatzute, Bai. badakatzute. Zer? Hori badua, Albizureko komunean. zeo zer, bai. Bai. Daukaten replay. Bai. Telesail bat. De The Last of Us, jo esan Ez, duzu. así que- adibidez, The Office, asko usten zait. Beira! Asko, bai. Beira, todas las básicas. Beira, obienak. Nik Eta hor- eta The Office ikusi duela noizbait. Eta ze moduz? Mojon. Ba, ez zait gustatzen, baina engantxa. Bale, eh? Da rollo... Egingo balute bertsio LGBT bat, zango litzateke superdivertigarria, zio. Bai. Bai. De berdintasun office. Rollo, oficina bat llena de no binaria. Bai, horregatik. Zeke super guai. Vale. Bai. Gorrotatzen duzu norbait. Mesedez esan eusko, printzes. Mesedez. Te imaginas Itzaro berez? Ez da kaso. Boikot izar hori. Ez, jo que se, gaur justo heldu da papeleta etxera gainera, eta jo que se, adibidez PSN-ko militante bat, ez? Cualquiera. Venga, Vale. venga, hemen. Alderdi hori zehazki, eh? Osa, no otro. Ez dut box Pizka esan. Txaloak. erresa erantzuna. Erresa da Bueno. Vox, erresa da Vox, edo Bueno, UPN, ere, sabes? ere. Bai. PSN Baina, bueno, es gizon como bada, más. ez dut zabeskatuko esko. Ja, egia da. Ai, ama. Nire Norekin inaz egin- gizon bateazik esan dezaket. Nik irakortzen dut, Invadiendo! Denbora Berlino irabazi, ere invaditzen. Zailak dira. No, ja, gutxi gelditzen dira. Norekin egingo zenuke kolaborazio bat. Kolabo bat, Danelekin. Joder! Zaizatera hori. Hau da, trioarena solventatzeko. Egingo genuke, nahi Badago dut. horre abestitxo bat. De hecho, guk badaukagu horre lantaldean sortu berri dugu, algo así como puta... Ke? Drag horrelako zerbait daukagu. Abesti bat. Itxoin, nola heldu da hau zeure belarritara? Ez gure abesti bada? Bai.
eskuartean dugun zerbait. Nola ditzen da Agian berriro? kolaboratu dezakezu. Nola ditzen da? Nola ditzen da? Ez dakitzu ere, ez dakit nola heldu den hau zure. Dabil, esklusiboki nire trapo zikinak aireatzen. txoin. Ke maja. Oh, wow, nik ez nuen espero. Igual kontatu Bai. zenion zuk, ¿Esto qué fue cuando follamos? Después. Igual eskapau jaten. en el Seid. Ez dakit. Ah, maitie! Claro. Egia. Ez. Ez dakit. Ba, dituzu begiak eta begiak paretetan. Sin más. Beira, que simpática. Ah, la Oñako jona, mendinueta, baina. que son amigas. Ah, Mari Carmen! Claro. Egia da! Konektau dugu. Ez dut hori esan. Bai, Claro, nire claro. single berria esklusiba. Bueno, ordan norekin ingo zenuke kolaborazio bat. Ah, berriz esan behar dut? Baina ez duzu esan. Esan dau nirekin! Ez Ah. badozu Ah, sinisten! ez du balio. Zeure problemia da! Baina esan dau nirekin! Ai, ama. Igual nahi dau! Ai, ama, la Maria, Valentziako beste artista bat. Ah, pues a la mierda. Gaitzegatik, Danel Majísima la Maria. Eta norekin ez zenuke egingo kolaborazioa. Joder, norekin ez. Ez. Norekin ez. Ikusten Ez da zaitut. erraza, ez da erraza. Non? Ez da erraza. Hemen itzalea. Ai, jode. Ba, begira, mai gainean egonda azken bileretan kontaktu bat daukagu eta oso laguna omen da Isabel Pantoja eta esan du, hacemos, no hacemos, eta erabaki dugu proposamenik ez botatzea. Saiatu behar ginen hasiera batean, baina azkenean... Oye, pues da Ez fantasia. da broma, Benetan, Benetan da? Totalmente en serio, bai. A ver, nola? Benetan? Konta iguzu hau ongi. Egon ginen Madrilen, hau, bai, Ez nuen espero hau. Egia da. Egon ginen Madrilen kontzertu bat ematen, duela gutxi. Eta etorri zen gurekin lanera argazkilari bat, hangoa. Eta no sé qué, te izketan rato bat, no, es que yo soy el fotógrafo de la Pantoja. No jodas. Sí, eta de repente atera zituen bideo batzuk, eta gertzen da Pantoja esaten, ai, Dani, mi Dani, no sé qué, besarkatzen da horrela. No jodas, eta orduan lantaldeko batzuk, gure lantaldea da, osea, yo qué sé. En plan, oso randoma, jendea denetarik, oso... Eta batzuk emozionados, hostia, egin behar dugu Pantojarekin zerbait, y no sé qué, no sé cuántos. Pero no jodas, que me estás contando, beste batzuk, tú, se te va la puta olla, si estuvo en la cárcel por no sé qué, eta horrela pixkat, diskusio horiek, ez? Gangster, Eta chaval. bai, Eusko bai. princesek ingo zauen de calle, kolabo Isabel Pantojakin. Baina que flipas. Bai, bueno, salió que no, horregatik argi dago, pues no, con Pantoja. Beira. Bai. Como una Qué fuerte. O-A-E-E-O-A. Tu amor llegó a mi vida. Bai. Ze ona. Ai, ama. Wow. Nik orain Begira. edut gertatzea kolaborazio hori. Bai. Eta azkenik. Azkenik, norekin egingo zenuke borroka la velada del año. Ui, joder. Bai, zure Hori la da, velada del año, ez? Ibaien movida hori, Bai, ez? boxeoaren. Baina nora joan da? Zer esan. Ai, ba, galderak zirintzen horitzen ere, ja. Ah, bale. Nanekin, egon nuken borroka. Hombre, ba, nik borrokan ez dakit, fortuan izan behar da norbait oso ez dakiena, ez? Borrokan. Ah, bueno, zuiak Estela, egozo. aliamos. Ez dakit zer esan. Ez da izan behar rolloa malas, izan daiteke da boxeoa, osea, una cosa entre amigas, no? Ah, bueno, pues, Nork ez du man pipazo bat lagun Inesekin, batekin. nire arrebarekin. Ah, bale. Ulertuko Ah, begira. ginateke. Eta nork irabaziko Bai, bai. duke. La reparas. Ez dakit zer esan, egia esan. Bai. Begira. Askotan jazo da gainera, borroka hori, txikitan. Aspaldian ez, orain ja. Beira, tradizioak berriro Hori da, ere, hori da, berreskuratzen. refreskatzen. Bale, amaitu baino lehenago, aldago gure espazio mediatikoan saldu nahi duzun zehaz gehiago? Ez. Ondo dago dena. Gozada bat izan da zeu ekitzea gurekin Total. benetan. Ez, plazera nire, aizu. Saldu zuek, zeuen mertxena, ez, orain? Ah, gure kamisetak orain, Bai. Salgai. Zuk Eta erosi, streamingan Baina zein dira, zaudeten hauek 15.000 ez, baitugu berria. Ah, beste batzuk dira, Bai. vale. Bai. Fansaike. Bai. Venga, mila esker. Txalo bero bat. Mucho Ai, maitea. maitea. Mila esker etortzagatik, Gurea plazerra, benetan. Eta orain. Idatziritza! Alde marketing. ¿Qué coño has hecho? Ze hostia inozu. Orain galderak, zeuen galderak erantzuteko gerrikitan gaude. A ber, non daude? Hemen, itxoin erantzun bihot lehenengo galdera, bale? Ah, Es que irakurri dut lehenago, bale? Lehenengo galdera. La que puede, y la que no puede soporta. Bigarren galdera. Eskerrik asko zuen kontenido interesgarria geure eskuetan ustearren. Vale. Peiorentzat! Ah, peiorentzat. Pues a ber, nola egiten dugu. Peiorentzat! Urtarrilaren lauko boloa egun osoko jaialdia da edo show bakar bat. Erantzun du gutxi gora bera esan du 2 ordu inguruko zerbait zango dela, ez? Ez da jaialdi bat, da 2 ordu inguruko show bat. Barakatzute. Gonbidapena ez egu iritsi oraindik, Peio? Por si hay que... Urrengo galdera. Eneko eta Danel,
zein izan da denboraldiko gonbidatu onena eta interesgarriena. Ba, hau idatzi duenak ez du entzun azkeneko kapituloa. Ze bertan erantzun dugu, hala ere erantzungo dugu. Ez, erantzun ginen Reyesen saioan. Eta gurean ere, Ba, igual, ez zentzun Ez. duen ikusten. Nork ez da entzun? Nik ez. Nork ez da entzun? Ez ditut entzun, bueno, ia bat ere ez dut entzun. Beira. Ematen, ai, ja, Ni beste enrollo. gunean berrentzuten egon nintzen, Es que naselako egomaniako Neri ematen bat. kriston antxetatean nire hotxa gero entzutea. Niri bebai. Y digo, qué ridícula, qué horror, eta zuten zuten. Vale. Hala ere, que mago, demoraldiko gonbidatu onena, Zeurea. pues ya por decir, Izaro esango dut. Ni oso nago guai, partikularki obsesionatuta marraztear paralelak gure proiektuarekin eta La Pija y la Kinkiren artean. Vale, Orduan dauko Izaro, dala Rosalia. vale, Dauko bueno, Berta, dala Pedro Sánchez. bai, Eusko Princes, nor da. arka esan genezake. Baina arka ez da egon en La Pija y la Kinki. Ah, egia da. Es lo que hay. Eta eski nik ez dut ikusten. Ez daukate potroik eramateko holako Ja, pertsona ez dute, ikonikoen ez. bat. Egon bizarez zu La Pija y la Kinki, eta gero esan hobeto pasa zinula hemen. Baina, bueno, nire gonbidatu gogokoena partikularki da Xarmaleon, esan nuen. Ah. Bai, ez problema da pena. Onena. Hurrengoa, Eta interesgarriena jartzen du. interesgarriena esango nuke jogurina boroba. Bai, Izugarri, interesantia da bakarrik pertsona horren garuna ikustia funtzionatzen. hori egia da, pasada bat da. Jo, hija. Eneko, Daniel eta Peioren dako. Eta galdera honek ditzu bullet points. Ah, venga, ba. Ditzu hiru apunte. Ba, ez dugu denborarik, así que tenemos... que Lehenengo esperar. puntuan, norekin parrandan atera. Obiatu behar dugu Peio galdera honetan, bale? Guk erantzungo dugu. Bai. Ni aterako nintzen parrandan, eski norekin, nasa margada bat. Norekin. Baina rollo munduko norbaitekin. Bai, nik esan bitu Eusko Princes. Venga, Tasuk? ba, Eusko Printzesekin ere. Pues hala. Venga, joango gara Kopiona. noizbait, Bigarrena. Bartzelonara. Nor kantzelatu, ez dut hau egiten. Nor kantzelatuko nuke? Ez dut hau egiten. Bueno, kantzelatu en plan, mostu izango ban, norbait mosteko, boterea izango banu, en plan, bere presentzia publiko guztia esabatzeko, Vale, dau hainbeste jende. ja. Hainbeste jende. Nik... Tamara Falco. Fuera. Adibidez. Etorri como rekreatibako gantxo batekin, atera mundutik. Atera. Zeu? Nik Euskal Herriko norbait esatearren, esango dut Azpiazu Fitness. Hirugarren galdera. Norekin egingo zenukete kolabo? Lehenengo aukera, Albina eta Divina. B. Ibilbedi edo C. Chill Mafia. Hau da peiorentzat, imaginatzen, Bai, claro. aukeratu. Chill Mafia? Vete a la Begira. mierda, o sea... Es lo que hay. Eta, hazen Albina eta Divina. Bai, badaki. Ah, eta handik ere... Entzun egin du, maitia. Ez dakit nor uste da zuz garela, baina bueno. Nik Gero daukot, de borratuko hecho, dugu hau, O sea, peio rebarezen elkarrizketa osoak enduko dugu. Sakabo. ni daukot proiektu berri bat igual gehiago interesatzen zaizuna. Nahi dutein folk musika talde bat deitzen dela Guarri Chill Mafia. Ah, vale. Hau txalako hiru marikoiek arrapo dute, mila esker, etortzegatik. Urrengo estua. Oso mantxo zoaz. Bueno, eski esku oso handiak ditut. Nor ekarriko duzue urrengo denboraldian? Hau me interesa que flipas. Hau idatzi dezuzuk, que no estabas segura. Nor nahi duzue ekartzea? Ni ditut hainbat proposamen. Reyes, Ametxin, bapatean. Igor, Amets, Malen eta Itziber... Malen eta Itziber. Benetan zabiztekoa, Claudio Landa. ekarri Claudio behar dugu. Holanda, Claudio Landa ekarri behar dugu. Ane Lindane 2, Ane Lindane 2. Iaski Serrano. Ilaski Serrano, Antxon Telleri. Bueno. Gero ez da inore turtze. Oie, esan nuen beste unan Reyesen programan, jendeak ez du Iruñara etorri nahi. Esan Bai. dugu, Iruñan da eta jendean plan, ai, eske oso urruti dago, no seke, a la mierda. Mosku balitz bezala. Benetan, denbora berdina dau hemendik Bilbora eta Bilbotik ona, baina jendiak ematen dau ezetz. Ba, bai. Baina, bueno, zeure galdera zein da? Hemen jartzen du, hau kenduta zein da gehien gustuko duzuen podcasta. Ah, hau, en plan gure podcastak enduta, esaizu. Mimicidios. Beira. Badakizuen abala obsesionatuta true crimearekin. Hemen gure lankidea bezala. Orduan, true crimeari buruzko mimicidios da niretzat onena. Eta nirea, nahizalako munduko pertsonarik alternatibo eta nitxoena, nau obsesionauta bi emakume
trans neuyorkinoek egiten duten komedia podcast batekin, deitzen da Nymphowars, eta da munduko umore saiorik nazkagarri eta ilunena, eta da guztiz desagradablia batzutan entzuteko. Asaldu nahike behin, nire bizitzan esperimentatu nuen sentsazio bat, behin nabien entzuten bi pertsona honek, eta batzutan egiten dituzke como fikziozko gauzak, eta etxe dituzte como ahotsak imitatu, eta orduan fingitzen dute gonbidatu bat dauela, baina da tipo bat ahots grazioso bat egiten. Oi, egin marko genuke hori. Bai, baina eske bideoa daukou, eta ezin dute. Eta behin gidoia esan, tipa batek zeuela gonbidatuari felazio bat egiten. Mira. Eta gonbidatua zegoen beste tipakin hitz egiten. Orduan, nengoen gimnasioan entzuten, pertsona bat egiten, eta beste pertsona bere buruarekin hitz egiten bi ahots desberdinekin. Eta esaten nuen, nora heldu da nire bizitza. Nymphowars, Spotifyen, oso interesantea. Ba, honekin, Eta bizkotxo batekin. Bukatu dugu gaurko kapituloa, ordu Bai. terdikoa izan da. Izan da Ni tan mal, no, Juan Cruz? Ongi egin dugu, Izan da gozada bat, entzun biot hainbeste alditan. Mesedez, igo deila gure gonbidatuak, txalo bero bat Eusko guztien, Princes Peño, etorri hona. Torri, ein argazkiak. Eta mila esker etorri zareten guztioi, Irailean denboraldi berria! Eta eskerrik asko Euskal Herria Irratiari. Foto!